Ni Arsone Galfarzoro naiz, eta Euskara Batzordeko ordezkaria izan naiz. Ni Oiana Iristen naiz, eta hemendik aurrera Euskara Batzordearen koordinatzaile lana hartuko ditut. Aitor Sotez naiz, Erreka finkapen negozioko zuzendaria. Kristina Etxegoien naiz, eta Matzarrekako lehendakaria. Hauskunde handiz eta aldaketa handiz esan zen, ofizialtasun bat emun zebenean. Hau da, hizkuntza politika sartu zenean Errekan. Eta hortik aurrera, badaku jokabide batzuk, arau batzuk, nondik nora lan hain, ez? Eta hor izan da niretako aldaketa puntu handizena. Orain gaude bilera estrategikoetan, hori hildo nagusi horiek zehazteko. Orain gaude lan hori egiten. Hemendikan aurrera, euskerak ze ibilbide edo ze indar eta nun ipini beharko dituen indarrak Matzarrekan. Euskera bultzatzea eta ekintza haue beti ondo datoz, konpromiso hori betetzeko. Euskera hildo importantea izango da gure estrategian. Nahi dugu, gainera planteatu dugu gure plan estrategiko orokorreko beste punto importantea izatea. Zen nahi dugu, euskera bere presentzia izatea Errekan eta hortarako nolabait bere orokortasunean ikusi behar ditugu, ez? Guretzako oso elementu kohesionadora da, ez? Osea, guk euskara erabiltzen dugu egunero eta hori da hizkuntza nagusiena, eta horrek ematen digu, ez dakit, holako elkartasun punto neko polita. Euskaraldien inguruan, aurrekoan egin bezala, badauzkagu gure gauza, gure barru konkurso eta lakok pixkat jende animatzeko euskara erabiltzea eta euskaraldian parte hartzea. Gaur egun, momentu honetan esango dugu nekatua dela. Nik usten dut euskara nekatuta dagoela Matzarrekan eta hori indartu beharra dagoela.